Gaurko bertso pilotako beste jaialdi eder batekin, eta gaurkoan bi talde berri, Itziarren eman zitzaion txapelketari hasiera, Bitxilor eta Eguzkiloren arteko norgehiagokakin, eta goengoan beste bi taldeek faltan, Kukuprakak eta Mitxoletak aurrez aurre goengoan. Ikusiko du hasieratik erakik hartu beharren die bi taldeek, nahiko iriki ikusten da alde hortatik, gurekin nielatxoak egiten ibili hemendik ez, eta ezakit zein animatuko den lauterdin jokatzea. Egia da aurreko edizioak ikusita askotan ikusi ditula buruz-buru Ainoa eta Maili bera. Izan leike ez, biek ateratzea lauterdin jokatzea, baina denak aidie beroketa lanak txukuniten, eta ikusiko du ez, zein animatzen den buruz-buruko partidu horta, eta 2 puntu jokoan, eta gaur bertsolaritan aldaketatxoa egongo da. Julio Soto hartuko dolako Angel Maripe Gainagarikanon tokie, Mitxoletan kasun, eta Kukuprakakin Maialen akizu urtetan bertsopilotan gurekin ibili dena, eta ikusiko du kantxatik kanpo bertsolarin ikuskizunek ere zer ematen duen. Pilotarik hortxe, azkeneko beroketan, eta paperen gainen bi partidu haundi ikusteko aukerakin. Egia da, Donamarikoa frontoie baino gehiago plazare badela ez, azkenen pilotaleku, ohiko pilotalekutatik aldentzen den plaza da, eta hor ikusten da ez, bere ezaugarrik ditun plaza bat dela, pilota normalen gutxixio ateratzen da, lan gehiago itea behartzen duen pilotalekue da, eta aldi beren zaixegoa izaten da pilotarintzat jokatzeko, ez? Ohituta gaude pilotaleku klasiko itan jokatzen, eta plazak beti dauke ezaugarri berezitun bat, eta Donamarikoa ere alde hortatik berezie da. Iaz, adibidez, Ainoak berak hemen jokatu zon, ezagune badauke alde hortatik, eta beste pilotarintzat nik uste kasu honetan berrie dela pilotalekue, eta ikusiko du ez, horrek ere zer egin eduki dezake. Guraldi aldetik ere, zer esan pixkat eman dezake ez, azkenen temperatura beroa daukea, ez gaude ohituta ez, azken aldin hotzera gehiago berora baino, gaur hemen Donamarin beroa egiten du ez, iriki eden pilotalekue da, eta guzkikin temperatura nahiko altuk de momentu hontan, eta auspoak ere zer esan eduki dezake batez ere lauterdiko partidu hortan, lan inbarreko plaza delako, eta ikusiko du ez, nola moldatzen dien pilotarik gaurkoan hortarare. Azkeneko beroketa sakek eta probatzen, pilotak, egia da pilotaleku argia izan da pilotak ere beltzak diela, eta zaugarri horire kontuen hartzekoa da, eta azkeneko beroketatan hemen dabiltze ez, igual hoi baino pixkat geixio probatzen, pilotalekun eta pelotan ezaugarrik diela eta. Ikusten da ez, bi taldetan pixkat esperientzia eta gaztetasune uztartzen dela, baina egia da bi taldetan bereziki gaztetasuna aipatzekoa dela goengoan ez, urdinetan zer esanik ez, oso pilotari gaztek kantxan, eta gorritan, hor media hoianak ioko do pixko bat, baina bestek oso pilotari gaztek diere bai ez, eta pozgarri da aldi beren ikusten da atzetik ere indartxu da biltzela, eta errelebo hori badatorrela ez, torkizuneko pilotarik ez ezik, orain aldiko pilotari
goi mailako pilotarik die eta gaur ea ze ikuskizun eskaintzen duten denan artean. Arratsalde ondona Maria, probestu daigun probestu, hau memorial berezia da, ta aitzakiarik ez du. Lehenik banaka gero lauterdi, guk bertso batzuk abestu. Eguraldia ederra dago, ta giroa gure esku, ta giroa gure esku. Kaixo zer moduz pelota zalen, ze goxo zauden jarririk. Nik lagunduko ditut urdinak, naiz gorroto ez gorririk. Baina moldatu zaitezte zuek, pelotari igarririk. Bersolariok ez duguetan, aholku miragarririk. Aholku miragarririk. Txapa. Bai? Hortxe. Zein ote da. Bueno, lehen txapa botata eta ikusiko du ez, hor dauden ikuste, elkarrekin hizketan nahi die eta bukaera arte beraien kartak osota azaleratu gabe ez, ikusteko horritan maili bera aterako dela, hori argi daola eta urdinetan ikustegoengoan bai aldaketa ez, Leire Oskoz bera aterako da lauterdin jokatzea eta binakakorako geldituko diela Ainoa eta Amaia Arrastia, Natalia Aranburu eta Oiana Orbegozo. Eta pilotarik prest partidari ekiteko, gogoratu lauterdiko partidue 18 izango dela, eta ea ze ikuskizun ematen duten bi pilotarik. Peloteo klasikoan hasiera hontan ez, egia da, pilota asko luzatzen duen bi pilotari diela, eta bi ezaugarri ezberdinekin esango nuke ez, igual maili luzegoa da, Oskozek habilidade gehiago izaten da horra hurren tantoa bukatzeko ordun, edo gehiago gustatzen zaio ez, eta mailiri berriz pilota luzatzea eta lanitea gustatzen zaio, hasiera hontan ikusten da ez, piloteo oso klasikoan bi pilotarik.
bat eta huts kasu honetan leire aurretik, hor boleat sartu da Maili eta ez zaio eskun behar bezala sartu, eta bueno, lehenengo tantoa leire berarentzat. Ikusiko dure sakek zer eragin eduken ez. Batez ere Mailik sakea hartzen duenen oso sakatzaile ona da, ikaragarri sakatzen du, ezkerpareta oso ongi bilatzen du pilotari da, eta gero sakea berreskuratzen duenen kontun hartu beharreko ezaugarria izango da. Mailiri hori erorintzaio ez, pilota hori eskun ongi sartu gabe, eta hasiera honetan igual leire bera konfiantza gehiokin plazaratu da ez, ikusten da bere burukin izketan eta konfiantzaz, Maili urdurixio igual ezin jarriz plazara, eta hasiera erosogoa leirentzat. Sake ona leiren eskutik, Mailik eraman, leirek ireki, Maili iritsi, leirek txokoan, Mailik txokora berriz, ongi hor bazeuken ez, jainez zeuken ikuste leire bera zabalea abitu dela, baina Mailik hor txokoan tantoa inez zeuken, baina txapara alde indio, eta iruta huts leire aurretik. Egia da, igual leire azken aldin oitugoa dela, edo geixo egokitu zaiola lauterdin jokatzea, Maili aspaldi lauterdin jokatu gabere badao, ez? Azkenen txapelketa guztik binakakoak izaten dielako, eta ikusten da pixkate toki hori hartzea kostatzen nahi zaiola, ez? Leire berriz kantxan osongi jarrita momentuz, eta Maili bere toki hori ezin bilatuz. Erresto osona, ezkerpareta bilatuz, oain neukiko da aukera agintzera pasatzeko, ongi moztutako pilota txostan bile, leirek jaso, berriz ezkerpareta ongi bilatuz, hor daukera, sorako aukera, olea zatzea, leirek gehitxo ireki eta hor kanpora alde indio. Lehenengo tantoa Mailintzat, eta oain ikusiko du ez, pilota aldaketak egin batea eta sake hartuta partidu asko aldatu diteke, eta berak, ohikoa dun ezaugarri hori, aprobetxatzen badu minein dezake ez, saketik oso sakatzaile ona delako Maili bera. Presak erako Maili, lauen botein da, motz-motzen, sake osona, ezkerparetan bikain sartuta, eta bigarren tantoa beretzat ez, hasieratik esan du ez. Saketik asmatzen badu oso pilotari arriskutsua dela, eta normalen bere joku ere saketan oinarritzen duen pilotari dela ez. Berriz oso motz, ezkerpareta bilatuz, goengoan leirek ongi eraman, Mailik zabalea, leirek ezin jaso hor, uste baino motzaixio gelditu zaio ez, azken pauso baten faltan, hori ere plazatako ezaugarri bada ez, uste duzunen hortzaudela beste pauso bat eman behar izaten da, pelotak ateatzeko joera hori ez daukelako ez, asko gelditzen da hor pilota, eta hortxe egie da, pilota hoi baino motelago gelditzen dela olako plazatan.
berriz piloteko klasikoan bi pilotarik, pilota asko atzeratuz, gehiagia arriesgatu gabe, guain pixkat ezkerpareta bilatuz, Leirek ongi atzeratu, Maili bildu, Leirek ezkerpareta ongi bilatu, orain torreko zaio aukerako pilota, indarrez, iruterdi ingurura, Mailik eraman, dejada txokoan, eta zona ez. Leire ideia argikin ikusten da hasiera hontan ez, bere jokoa inez, eta idea argikin. Oso bat, bai, botako du, bat. Aupa oskoz luzatzen ari zara nola, egoki sartzen zaizu gaur eskuan bola, ta azken dejadaura ai arranopola. Ederki ari zara ta segizu hola, ederki ari zara ta segizu hola. Mailik hartu arnasa ta ze atakea, Euskal Herrian maite degunez jatea, gure amonak zioen bazun talantea. Sakea izaten dala oso importantea, sakea izaten dala oso importantea. Dira ez, bertxolarik, hortxe beraien taldekidei animatuz, Leiren kasun, gauzek ongiten nahi dela berretxiz, eta Mailin kasuz, ikusi dulako ez, hasieratik sakekin minin dezakela, eta hortan berretxiz ez. Ongi atzeratu Leirek, Mailik lauterdi ingurutik atzera, Leirek luzexeo, lau kuadro ingurutik Mailik bildu. Guainuko du aukerako pilota, dejada zabalen eta dejada ona ez, horre susten harrapatu do Leire bera eta ongi neurtutako dejadakin, tanto ona. Maili prest sakerako, botea ongi ere eginda, ezkerpareta biluz, txosta joko do, eta hor Leirek pixkat geixo iriki behartzun ez, azken momentun txosta jo dion hortan gorputzek geldi-gelditzu zaio, eta pixkat gehiago iriki beharreko pilota zen. Bosna markagaiun eta dena zabal-zabalik ez? Falta hor nik uste eskue, ez? Seitzen utzi do? Ez dakit hor zalantza indo nik uste epaiek berak, nik ez dakitetzen motzegi xake hori, ez? Errepikapenen berandu xeo hartzen da, ez? Egia esan ez du ikusiko, baino hor epaiek berak nik uste zalantza indula, baina, hemendik zalantzakoa zen, ez? Oso zaila da, iarritzea nun indun zehazki botea, baina epaiek berak ere zalantza izan do, ez? Hor pilota jesten hasi da, baina guain etzaio eskun behar bezala sartu eta txapara alde indio pilotak, eta Leirentzat tantoa, seina, momentu enten markagaiun.
Leire presakerako. Ezker pareta joz, zer ditxost, Maik arazoik gabe eraman, ongi baztertuz. Oso ongi etxi bilota, Leirek aukerakoa, Maik airez eraman. Bi pareta, ez da nahi bezala atera, dejada txokoan, Leire iritsiko da. Zaletik zabalea Maik. Eta Leirek ezin, ez? Horre biek ongi moitu due pilota. Eta batez Maik oaingoan, ez? Nik uste ongi bilatu dola kantxan erdigune hortatik Leire ateratzea. Inkomodo zebilelako zabalen eta ezkerretik eskubira erabilido. Eta bueno, nik uste horre landutako tantoa eta tanto ona. 7-6, Maia aurretik. Horrekiko daukerako pilota, ezkerrakin, pixka baztertu intzaio, baina txokoan dejada ona, Oskozek eraman da zabaldu, Maik eraman, eta Leirek ero aukerako pilota, ongi zabalduta, ez? Tanto ona ikusi du bin aldetik, batek txokoan indako dejadakin eta gero defentsan lanen bikain, oso partidu parekatu momentu hontan, 7 markagaiun, eta bueno, 18 bide hortan, gauzek estu. Sak ezker pareta bilatuz, Mairi ongi aterako zaio. Ongi entzeratu, Mairi bolea sartuko da, baina ez zaio eskun. Pitan saiatu da gaurkoan hor boleaz defendatzen, baina ez zaio eskun behar bezala sartu, ez? Normalen konfiantza badauke boleaz, baina gaur hor pixkat zer osore ikusten zaio jokaldi horrekin. Leire sakerak prest. Ongi bilduz pilota. Maik eraman, Leire gantxoan bide, gantxo bikainez. Zoragarrie Leiren tantoa, alde batetik sakea oso onginez eta gero gantxo bikaine sartuz, ez? Partida ederraskoan gaurkon ikusi nahi, harrapatu egin dezu baina orduan ai. Sakea ona dezu ta egon zaitez lasai, ur pixkat hartu zazu tarnasa ere bai. Ur pixkat hartu zazu tarnasa ere bai. Oskoznik aholku bat badut zuretzako, barrokalek baitauka pikardia asko. Bota zazu pelota beti atzerako, bosterditik ez dizu dejada botako. Bosterditik ez dizu dejada botako. Dejada onak ditu begira begira, pelotan gauza asko aipatu behar dira. Zapatilak nikiak eskuari tira, takoak kolokatzen oraintxe hasi da. Takoak kolokatzen oraintxe hasi da. Zuk iritsi nahi duzu, bai 18, baina bizitzan gauzak ez baitira dida.
Zuk luzatu pelota, luzatu partida, ez du ematen baino nekatzen ari da. Ez du ematen baino nekatzen ari da. Bertsolarin aholku kaituta, berriz prest bi pilotarik, eta bueno, ikusiko du ez, esaten nahi gana, nik uste hasieratik konfiantza gehixiokin ikusten dela Leire bera bere jokun behintzat, eta zalantza gehixiokin bere joku hori ateratzeko, eta momentuz bitantoz aurretik Leire bera. Horre, pilota asko, nik uste berak nahizuna baino geixo ez, jetxi dula, jestea baizela helburue, baina horre txapagain gainen atera zaio, eta horria boterik ez doin pilotak ez, eta ezinezko gertatu zaio Leireri hori defenditzeko. Sake berreskuratuta, berriz maien alde. Maik oso luze, guaingoan lauterdiko arrasto horren bile, ezker paretan ongi bilduta, orain torreko zaio aukerako pilota, txokotik, horre azkeneko pauso hortan irristindo Leire berak, alare mairi horre nik uste zabaltzea zeukela helburu, baina oso txokoan gelditu zaiola partidun berak ustezun pilota hori, eta alare, erdi utxez izan badare, tanto, eta bederatzina markagailu. Sake ona, ezker paretan sartuta, Mai berriz bolean bile. Bolea ona, Leire korre ez da nahiko ikusi ez, eramatea bakarrik joan beharren jokalde ikia joan da, pilota zabalduz, baina horre kanpora alde indio, eta guain amarta behatzi Mai bera aurretik. Sake ona, ezker paretan bilatuz, berriz bolea bile Mai. Ez da eskun nahi haini esartu, hor Leirek aprobetxatu atzera botatzeko. Eta lauterditik pasa da pilota hori ez. Horoitu lauterdin jokatzen dela ez kantxa osoan, eta hortxe lauterdiko arrasto horren gainen edo ingurunindo potea, eta epaiek berak txartzat emando ez. Eta bi tantoko aldea guain emezortzira behiden, bantai polite Maiintzat. Maiik txostan bile, hankata torri zaio baino eraman Leirek, ongi moztu, oskozek jaso, beste aukerako pilota bat Maiintzat, dejada zabalen, iritsiko da Leire, zabaletik zabalea luze, Maiik eraman, zabalen dejada, horriñalakin ditu bere burue botata, eta gutxigatik ez da iritsi pilota horta ez, baina egia da, Leirek zabalen dako niako horrekin, margarren tantua lortu dula, eta 10-11 momentu enten markagailue. Oso partidu berdin du ez, egia da saketik igual Maiik arrisku gehiago daukela, eta hor mine iteko intentzioa ikusten zaiola partiduri, baina Leire momentuz errestoan ere ongi da, eta ideia oso argikin gaurkoan partidun zehar. Sake ona, guain dauke aukerako pilota, berriz atzeratu, Maiik eraman, Leirek ireki, Maiik bildu,
dejada txokoan, arro xamarra, Maiek eraman, leirekatzea, Maiek goleaz jaso, dejada zabalen, eta hortara ez da iritsi ez. Oain oso ongi egin da moitzen pilota leire bera, dejadakin eta Maiek pixkat bere tokitik ateratzen, eta gogotik saiatzen nahi da defentsan ez, Maiek, baina egia da plazan esan dula ez, kosta egiten dela pilota oita aiatzea, asko erortzen delako pilota, eta amaikana berriz berdin markagaiun. Ezkerpareta gehitxokin sake hori, zekatzea Maiek baino eukiko daukera agintzera pasatzeko, pixkat gehiago luzatu do. Eskun hobeki sartu zaio leirei, hemen lauterdi ingurura bidaliz. Berriz luze. Maiek pilota ietxi, ezkerran bile. Txokotik txokora. Erek jaso. Maiek hor jesten hasi da, baina ez zaio eskun, ez? Uste gaurre konfiantza gutxikin, ez? Hor normalen lanerako egoten da, lan asko egiten duen pilotari dela, eta gaur, pixkat erabakik azkar hartzen nahi den hortan, ez dela asmatzen nahi. Publikoa etorri da, emozio esken, biak pare-parean aparta zaitezten. Berdintasuna nahi da, baina ez hainbeste, Barrokal prest dagonez bihotza usteko, zirrikitu bat bada partida hausteko, oraintxe da unea lanari eusteko, Zulasai egon Mai eta segi, kontu bat ala ere iruditu zait neri, Dona Mariko txapa ez aldau beregi, Psikologia ere garrantzizko daño, zuk bidali mezu hau zure bururaino, gaur niri txiko naun emezortziraino. Nola etorkizuna igartzen dakidan, burua kontzentratuta sartu partidan, ta bai ez zazpitanto ja egin segidan. Ta azkena aholku bat badut behar bada, ez tanik asmatua hau betikoa da, dominatu tantoa, ta gero dejada. Hortxe ez, partidun zer ikusi dien nabardurak azpimarratu bi bertsolari, eta egia da berdintasunen nagusi dela kantxan, markagailun behintzat paren dielako, azken txampan sartuta 18 baita partidue, eta goen garrantzitsu izango da ez, jarraien jokatzen dien tantok, eraki horrak izango dielako. Hor, hankata jokatu dio ez, hor
Oain arte luze xamar jokatzen ari zen, eta erosogo, oain hankata jokatu dion hortan gerri esartu beharra zeonez, pilota hori jasotzeko, eta hor beso utxen jo dio, eta txapazpira alden dio, eta 12 markagailu. Sake osona, txostan bile, eta hor bai ez. Hor asmatzen bada ez, txostori jotzea sora eginkorra izan leike, batzutan pixko bat pilota gelditzen delako, eta beste batzutan oain indun bezala asko atera ez. Berriz txostorren bile, guaingoan ongitxoin dio pilotari leirek. Luze, lauko arrastotik atzea, Maik eraman. Eroringo da pilota hori, Leirek zabalen, Maik jaso. Leirek bai, luze. Maik jetxi. Leirek arro, ongi lauterdiko arrasto horren bile. Gantxoan bile joango da, txokoan, eta bueno, ona zenez, hor Maik aurreneko pausoa zabalea inez eukelako, eta gainen izan balitz tantoa inentzulako, baina egia da, txapazpira alde indiola, eta 18 biden 14 eta 12koa markagailu ona kasu hontan kukuprakantzat. Konfiantza emango dio Mairi ez, hor tanto hau lortu izanak, bitantoko aldetxoare badauke 18 biden. Baina, orain bida, hor bera erori zaio ez. Normalen utxeiken ez ditun pilotak utxeiken nahi da gaur, eta bere burukin pixka eta sarrere ikusten da gaurkoan. Eta, hemen partidu ez da amaitu ez, 18 biden Leire tanto bakarrea da olako momentu hontan. Leirek zabalea, intentzio hondikin, iritsiko da, baina horre azkeneko gerri kolpe hortan justu iritsi da, eta berriz txapara gaurre gainea txapakin, nahiko asarre dago, ez? Horre 3 badauzko behintzak kontatuta txapara joan zaizkionak, eta aldea, ez? Beti txapan jo edo txapatik gora, aldea hundie eoten da, eta gaurkoan txapakin horre asarre da bile. 14 markagailu. Songi atzeratu Leirek, Maik eraman, gantxoran bile berriz, oengoan zabalea, baina oen ere pilotaik ez die bate arrexak ez, indarra hundi gabe bazetorrelako hor, normalen gantxoan sartzeko indar pixkoate eta indar hori aprobetxatuz hobeki sartzen da gantxo hori, eta aukera ona zeuken, egia esan zabala libre zeolako, baina txapazpira alde indio pilota horrek. 15 eta 14, Maik sakera. Ongi atzeratu, Leirek eraman. Maik berriz gerri jota. Leirek jaso. Oingoan bai ez, hor. Suerte gabe ibili da aurrekotan, txapara alde indio, baina guengoan, falta eman du ez, juezak hor, egie da txapa gainen izan dela, txapatik oso hurbiljotako pilota izan dela, baina epailekoa txarra ikusi du. Moztu beharra dago alta, inork ez baitu entzun orain txapatalka, eta joan
atalka, atalka, ostatua hor dago eta barra falta. Frontoia ez da osatzen soilik pilotariz, juez bat behar da eta hortxe dago argiz. Hitz egin behar zaio errespetu handiz, nik txapa entzun baitut gainera bi aldi. Ala egin badezu ze habilidade, nik nahiko nioke ba publikoa igalden. Lantzeko ari tanto emana bazpare, kasualitate zein du naparraren alde. Esan didate jueza bizkaitarra dela, beraz ahaztu hori akabo bestela. Bistan da partidua bukatze hartzela, animo oskoz eta zuk segi horrela. Bi bertsolarik aurreko tantoari referentzia inez ez, egia da, maili berak eta hemendik txapa gainen zela behintzat ematen zula. Baina epaileri berak esan du ez, txapa hori entzundula eta txapa iruditu zaiola, epaia hortarako dago eta kasu honetan 15 markagailun. Mailik luze, lau terdiko arrastorren bile, leire karro arro erantzun. Mailik pixka pilota etxi, leire karrotu. Mailik zabaldu. Ezker pareta bilatuz, Mailik txokotik atera. Berriz ezker pareta oso ongi bilatuz, Mailintza zai ezen baino ongi ateratako pilota, leirek aukerako pelota, dejada txokoan. Maili errez iritsiko da, beste deja batekin erantzun. Esko zekatzeatu, Mailik zabaldu. Zabalen deja da. Mailik jaso. Esko zek bolea txokora. Mailik deja da txokoan. Leire iritsi da, baina horre esaten duna ez. Azkeneko pausoi kosta egiten da ematea. Hor gaine iritsi eta berriz zabaldu nahi izan do. Eta hortxe ez, alde indio pilota horrek, eta tanto gorra Maien alde erori da. Bi tantotxo falta kukuprakak lehen puntu elortzeko, baina aldi beren mitxoletak ere ez du urruti ez, partiduzi oso berdindu izaten nahi da, markagailun tanto bat obiko alde izan da gehienez, eta bukaera arte ematen du olaxe izanen dela. Horre koiskan bat jodo ez, sake hortan pilotak ez do bote naturala inez, azkeneko hortan gorputza etorri zaiolako osko zeri berari, horre koiskan bat edo lurrentzen zerbait jota gainera etorri zaio, eta 17garrena eta partidu irabazteko aukera Mailik. Oso sake ona, leirek jaso, Mailik atzea, leire gantxo zabalera, Mailik gantxo ona ez, berriz gantxo sartu da, baina goengoan txapa garbi entzun da eta txapara joan zaio pilota hori leireri, eta 18 eta 15, Mailik lehen puntue kukuprakantzat. Zeinen partida elegantea, biak beso zeinen libren, aurkari izan zarete baina,
orain berriz adiskide. Partida gorri joan da baina, bai zorionak zuriren. Batek ezin baitu irabazi, beste batek galdu gabe. Egia da bai ala izaten da gaur arte, pare-parean joan zeraten, inor joan gabe aparte, aleginak ta intentzioak, beren saria dakarten, bizitzan inoiz ez da txibehar, azkenengo tantora arte. Hementxe aurreneko partidue honen bestez, Lautardin jokatutako partiduk eman diolako hasiera eta hor leire hasiera baten oso ongi hasi da, partiduri eharki inez eta gero hor bigarren tarte hortan 18 garren arte etxisto etximailik saken oinarrituta tanto onak lortuz eta igual bere partidukin bera ez da ineroso sentitu hasieratik, baina puntuk hemen garrantzia dauke eta bera iritsi da 18 eta lehenengo puntu garrantzitsue kukuprakantzat ez, eta orain ikusiko da ez, binakako partidue guztiz berri izango da, nik uste jokatu gabe diela elkarrekin Ainoa eta Amaia Arrasti eta Aranburu eta Orbegozo bera. Eta partidu polite berri eta ikusteko irrikitan egongo gana, guain minututxo batzuk beharko ditue beroketa lano ikiteko eta aurkitzuliko gaberriz binakako partidu honekin. Habéis jugado bien.
Está bien. No zara kontenitxe bat. Berdinetan. Venga, konten egoteko modu. Bueno, nik uste pilotarik ja ongi berotuta daudela, epaia berare hurbildu zaioa, eta bueno, aurki izanen die protagonistak kantxan, ikusiko du ez, ze aldartekin ateratzen dien lau pilotarik, hortxe oain epaiekin hizketan, pilotan aukeraketa dela eta ikusiko du. Esan duen bezala hasieran, bueno, kombinazio berrik die, kasu honetan, Oiana berak Natalekin ez dulako jokatu eta Amaiak eta Ainoak elkarrekin ez, hortxe, bueno, polit ere ikusteko. Eta, bueno, lau pilotarik berea emateko gai balin badie, partidu haundi espero diteke, eta gozatu hartzen duen lau pilotariri behide. Lehenengo norgehiagokan, lauterdin, azkenen maili atera da garai 18-15 irabazita, beraz kukuprakak lehen puntu baliotxu eskuratu du eta horrek beti ematen du lasaitasune, binakakoan beste lasaitasun batekin jokatzeko eta presio geixo mitxoletak ez, garrantzitsua delako aldiero puntutxo bat behintzat lortzea. Egin ditugu agurrak ta eginda oreak. Dona Maria hartu du jagorrien koloreak. Eta oraindik ere ditugu gure indarrak gordeak. Banakagera osona baina binaka oraindik hobea. Naizta nere helburua ez den presio sartzea, nahiko baldin baduzue final hortan jokatzea. Zuek bi aukera dauzkazue gaurta hobeda pentsatzea, aukera bat da irabaztea, ta bestea ez galtzea. Epaien txapa botatzeko zain lau pilotarik, ikusiko bueno, zein hasten den sake horrekin, eta kasu hondan bueno, txapak zer iritzi dion. Gorri ez, kusta zaio, baina azkenen gorri. Natale hasiko da partiduri hasiera emanez, eta bueno, pilota aukeratzeko aukerare bikote gorrintzat. Preslau pilotarik. Natale Amaiak pilota emateko zain. Eta Natale badejoa bere aurreneko sake hori ateratzea. Zabal-zabalea sakea. Amaiak arazoik ez hori esotzeko. Oianak earki baztertu pilota. Amaiak jaso. Talen aukerako pilota, zabaldu, Ainoak txokora, Oianak jaso, zabaletik zabalea, Natalek eraman, atzea, buruz gain pasatu dio, baina horre pilotak ematen dut denbora pixkoat ez, pilotak lurren ez hain beste ez delako ibiltzen atzea joan dare eramateko, baina goaingoan osongi ez, buruz gain pasatu dio pilota horrek.
Eta hasiera bizi-bizi eman dioa jokoari lau pilotarik. Erdiko sakea, Oianak bikain eutxi, Maiak atzeratu, Oianak eskatu, jasten saiatu da, Ainhoa txokora, Natalen aukerako pilota, eharki moztuta, Amaiak hor, ongi eramando, hor zaiezen txokoan ongi sartuta zeolako, baina gehi harrotu du pilota hori, eta hor txapatik gora aldein dio, bana markagailu. Natale sakera, Maiak altxa, Oianak ongi atzeratu, gerri jota, Amaiak zabaldu, Oianak eskatu, hor zabaletik zabale igual saiatu da ez, pixkoat pilota moitzen. Horregi da asko eskatzen hasi dela Oiana bera eta Natalek hor badaki mineiten ez, aukerako pilota hoitan sartu ezkeo. Eta momentuz utxegite horrekin berdinketa markagailu. Oianak eraman, Ainhoak bikain ez, horre Natale txokorako biden harrapatu do, eta zabalen indako dejada horrekin, garrantzitsu izango da, sakei, Ainhoan sakeri, Oianak ematen dion errestori ez. Oso sakatzaile ona da Ainhoa bera, baina bigarren pilotak adande oso aurren uzten bazaio Ainhoari, nahieran bukatzen dakinez, garrantzitsu da saiatzea bigarren pilotak ada hortan oso aurren ez uzten ez. Ongi baztertu pilota, Maiak atera, Natalek aukerako pilota, ireki, Ainhoak txokora, eta oso ongi ez, horre txokotik txokora, Natalek zabalerako pausua emana zeuker, eta beharki baliatu do Ainhoak txokoan pilota hori uzteko. Ainhoa sakera. Txostan bile, baina horre gaine erori zaio ez, bada horre tarten bat pixkat pilotak irristitzen dula, kasu honetan horre asio zain jarrita zeon Oiana, baina hor gainea etorri zaio eta ezin izan do onera eraman. Oianak jaso, Ainhoa bildu, Oianak eskatu, eharki baztertutako pilota, eta horre indio pilotari Oianak ez, gerri indutako pilota izan da, eta horre Amaiari uste baino geixio tira dio pilotak, eta tanto ona Oianan eskutik, 2 eta 5 markagailu. Natale sakera, erdi-erdiko sakea, eskubizongi eraman Amaiak, Oianak berriz indarrez eta ezkerpareta bilatuz, Natale sartuko da jokoan, ongi berriz ezkerpareta sartu nahien, Oianai baztertuko zaio, ongi ateratako pilota, Ainhoa gerri-gerrin bikainez, horre 5 erdin gururaino, ongi luzatu do pilota, Oiana ere pixkoak elditu intzaio, baina ongi atera do. Ainhoak bildu, Natalek jaso,
Amaiak txokora eta bikaine, ez horre binakako txapelketan zeharre aukera eukizunetan ikusi ginunez, hori oso ongi iten, Zabaleko dejada hoi eta perfektua izan da ez, esan lortu du. Azera hontan sartu digute ez dena, baina ez dezagula ikusi ez dena. Bikote honek hausten du mila eskema, taldeko zaharrena eta gazteena, taldeko zaharrena eta gazteena. Amaia eta Ainoa, zuen parekorik naizta hasi zareten, eroso askorik, ta naizta ez den jaso hainbeste tantorik, etzazuela galdu, konzentraziorik etzazuela galdu, konzentraziorik. Bueno, 2 eta 6 momentuntan markagailun, eta bueno, hor ikusi da ez, hasiera ona eman diola bikote urdinek bixi-bixi jokatzen, eta bueno, tantoak onginez, batez babik asmatu induelako ez, tantoa bukatzeko orduan, Ainoak aukera eukidun oitan aprobetxatuz, eta guaingoa azkeneko tanto hortan, Amaiak Zabalen indako jokaldi eder batekin. Ainoa berriz sakera. Ianak ongi eraman. Oantxe dauke. Hor aukera pixkat pilota baztertuta gintzako bikote gorrik. Hor pixkat gaizki jarrita zeonez, berak uste baino gehiago tiratu dolako eta horre ezkerrakin gaizki eman dio pilota horrei. Hasiera hontan egi da, Oiana bera pilota asko eskatzen ari dela ez, eta Natale, aginte makilori Oianari uzten ari zaiola, baina nik uste Natale berake hor badaukela gaie, mina hundi egiteko bizitasun aparta daukelako besoitan, eta atrebitu behar daukela ez, pixka gehiago sartza joku. Oiana aiatuko da, ongi eraman, boti boleaz, Oianak eskatuta atzeratu, Amaiak jaso, Oianak osongi gerri-gerrin jota, ez da ezkerparetan sartu, beste aukera bat, ongi atzeratu, Amaiak alture emanez berriz 5 kuadro ingurura, Oiana horre jesten hasi da nik uste pilota ez, aurreko pilotak adak luze jo diton bezala, guengoan nik uste pixkoat jetxi nahizula eta horre zaiola eskun sartu. Eta lehengo bidetik ez, nik horre piso guztie oian nahi uzten ahi zaiola iruditzen zain Natale, eta partidu pixkoat bere gain hartu beharko lukela Natalek ez, pixka lagundu atzelariri eta bera ere saiatu horra aurren jokoan hasten. Ongi defentsa Natale, Amaiak eskatu, eta bikain bildu, horre ezkerpareta sartuz, Oianak ederki atera. Oianak osongi, gerri-gerrin jota, lauterdin gurura baztertutako pilota, ez da eraman, Natale kiriki. Eta horre, nik uste Ainoak bolea Zabalean aizula ez da konformatu hor txokoan sartuz. Bolea hori eta Zabalea nahizula eta hor txapazpira alde indiola.
Natale prest sakerako. Amaiak luze-luze. Oianak ongi, hor txostan bile. Hor goiek libratuz Amaia. Oianak erdi erdira. Zabalea oso ongi zabaldutako pilota. Ainoak justu eraman. Natalek bikain baztertu. Oianak bipareta, baino gehiegi ez. Horre, Oiana gogo handikin ikusten da ez, pilota askotan eskatuz aukerako ikusten dulako. Baina oso zaida ainatzetik ez, jokaldik iten hasita asmatzea eta kasu ondan, bipareta ideia ona zen, baina etzaio nahi bezalatea eta kanpora aldein dio. Oso pilota zaiera mando txosta jota zeolako. Natalek zabaldu, zabaletik zabalea bolea. Natalek bildu. Oianak eraman. Txokoan. Oianak ongi zabaldu. Zabaletik, Amaiak jaso. Natalek txokora oso ongi moztutako pilota, beste pilota etorriko zaio aukeran. Ongi atzeratu. Man. Bipareta, Amaia bildu, Oianak oso ongi ezkerpareta, Ainoak eraman, Natalek zabaldu, Amaia prest dago, eta hor, Natalek indarrez moztutako pilota izan du ez, horre eskuineko arrastori ongi bilatuz, bixi, eta Amaia jarrita egunagatik, goengoan ez du eramateik izan. Bikote gorrik, goin tanto moitu ondan, bere zaugarrik erakutsi ditu, ez? Bikote, zaugarri berezitu baditu, eta bikote gorrik zerbait badore bizitasun hori da, ez? Eta defentsan lan hona iten du normalen Oianak, eta nik uste, Natalek sartzen denen mine indezakela, eta goengoan ikusi da, ez? Hor, Oianak aukerako pilota, gerri-gerrin jota bost erdi ingururan, Amaiak eraman. Natalek txokotik txokora, eta hor asko tira dio pilota Amaiari, ez? Zaila da harritzen, noiz gelditzen den da, noiz tiatzen duen geixio pilota horrek, hor guain Amaiari jarrita zeolako, baino gainea etorri zaio. Berso bana bakarrik ezpada inporta, harritu garelako modu hortan jota. Hau ja berdin du zaiguia ez gaude kontra, jueza bai frontoia ez gure aldez dagota. Jueza bai frontoia ez gure aldez dagota. Gorriak nekez hasi eta orain fin, Oianak ere zeinen ondo dionekin. Bitanto behartzitun gutxinez beinepin, sakea eramateak txiri bueltarekin. Sakea eramateak txiri bueltarekin. Hortxe lau pilotarik berriz kantxara itzulita, guain ematen du bikote gorri ere sartu dela pixka partidunez. Igual Maialenek esan duen bezala txiri buelta hoxe behar Oianak pixkat partidun sartzeko, eta Natale batez ere ikusten dugu guain sartu xego, ez? Hasiera hortan pilota asko utzi dio Oianari, eta berak ere badaki, ez? Sartzen denen mine indezakela, eta bere eskutik bikote gorrik tantoak lortu ditzazkela. Amaiak aukerako pilota, gerri-gerrin jota hemen bost erdi ingurura.
Oianak ongi eraman, Ainhoa sartuko da laguntzea, hor pilota jetxi. Natalek horre, nik uste, moztu naizula pixkat pilota, baina horre eskumuturre pixkat bera behi da jarri duen hortan, bera alde indio, zen aukera txarra pixkoa pilota hori jetxtea, baino, nahi baino, berago alde indio pilota horrek. Ainhoa sakera. Oianai hor pixka geixotia dio, baina ongi eramando. Ongi eskatu Oianak. Ongi jetxitako pilota izan da, baina horre txapare gaur kantari dago, ez? Askotan, lehen partidun askotan entzun dut txapa hori, eta oaine bai, ez? Torri ganen antzematen ginu, txapa igual oi baino beraxio daola, baina ez dakit, horaxio ematen du daola gaurkoan, askotan entzuten aigalako, eta, bueno, kasu honetan ongi mozutako pilota txapara. Natale sartuko da, ongi gerri-gerrin jota txostorren bile, Amaiari ongi atera zaio. Oianak ongi atzeratu. Amaiak eraman. Ongi luze-luze, lauterdi bost ingurutik. Bildu Oianak. Amaiak atzeratu, Oianak eskatu. Oianak biltzen saiatu da, baina aukerako pilota Ainhoan zan moitzen hasteko. Nataleri gorputzean kata jokatuz, ezkerrak egin zabaldu. Ongi jarrita da Natale, arki bildu do, Oianak eraman. Bipareta Natalek eta bikaine ez, egoengoan efektu handikin indako bipareta izan da, hor azpi-azpitik efektu handi esartu dio. Eta olain beharra zeonez, pilotaleku untan kosta iken da biparetare zabaltzea, eta oso jokaldi hona izan da Natalen eskutik. Sake oso ona izan da ez, horre seien ingurun baztertue eta eramateko oso zaiezena, da Natalen aldetik tanto ona. Eta bueno, pixkanaka azken bitantoak segiden itea lortuta, markagaiun bitantoko aldea guaindi, baina 10 eta 8 eta 10 barkatu markagaiun eta bitantoko aldea. Berriz esake ona, ezkerparetan hilko dena, Amaiak bikain atera do. Natale eskuinekin jarrita atzeratu. Amaiak ongi, gerri-gerrin jota. Oianak ere bikaine pilotaka da. Hor zabaletik. Ainhoa sartuko da Amaiari launtzea. Natale ere bai, zabale alde indio. Hor gerrikin eutxi beharreko pelotari bikain atzeratu. Oiana, ongi gerri-gerri jota. Amaiak bikain ez, 6 inguru arte. Atzelarik nor baino nor gehiago. Jetxi, eraman. Natalek aukerako pilota, osongi txokora dejada, Ainhoak jaso. Natalek atzera, ez dio hor eskueber bezala sartu. Ainhoak ongi hor txokotik txokora ez, hor Natalek ongi moituto pilota, ustez tantoa lortzeko merituk indito ez, osongi moitu dolako, baina Ainhoa bikain
ibili da defentsa lanen eta azkeneko jokaldi hortan ere asmatu du, ez? Txokotik txokora luze jokatuz eta horre Natale jarrita zeo, baino beti esaten duna azken pausotxo hori falta ongi iristeko. Ainhoa sakera. Horre tira indo pilotak, Oianak jaso. Hor Ainhoak ezakitez, nik uste dudatu indula azken momentu zerrin, ez? Bi jokaldi oso egiten ditu hortxe, bai moztuta eta dejada txokoan inda, eta nik uste bik etorri zaizkiola burura, eta batzutan bik etortzen dienen, bat txapa alde egiten du pilotak, ez? Txapa azpira kasu hontan. Oianak ongi atzeatu. Berriz Oianak eskatu. Ezker pareta bile, txostan bile. Ainhoak jaso. Aukerako pilotan Natalentzat. Amaiak bika iluzatu. Oianak zabalea. Txokotik Ainhoa bildu. Natale gora. Amaiak geixo. Oianak eskatu. Ongi atzeatu. Horre erorintzaio pilota hori altxatzeko arazoik ez Natalek, zabalea Ainhoak, baina horrankata jokatuz, nahiko lan eramateko. Oianak zabalea, Ainhoak horre ikusi do ez, utxunea zeola txokoan eta araxe botan aizun dejada batekin, baina indar pixkoa falta izan zaio ez, pilotari horrea iristeko, eta bueno, partidue ia berdintzea lortu do bikote gorrik, momentuz tanto bat atzetik, baina bueno, guain sentsazio hobek ematen bikote gorri hasiera baino, eta zalantza geixo eragiten bikote urdineri. Zongi Natale hor defentsa lanetik erasora pasa, zongi bazertuz pilota, oain bai aukera garbia daukela, baina hor janindo pilota ez, hor zabalea botatzeko aukerazun hortan, pixkat gaine etorri zaio eta ez du asmatu. Naiz orain kanpora joan Tarnasa epeldu, Aranburu zurekin pozetan gaudegu, nolako bi paretak ta txokora heldu. Ta oraindik batxillerra bukatu gabe du, ta oraindik batxillerra bukatu gabe du. Urdinak ere dira gaztetxoak oso, laukotean zarrena berriz orbe gozo, segitu ezazue zuek ainte moso, tatzelaria ez dariko hain gozo, tatzelaria ez dariko hain gozo. Aurrelariak da bilzbiak bero-bero, tanik Aranburutik asko det espero, 3-4 puntu eman behar zaizkio edo, bere trentza horrekin tanto egin ezkero, bere trentza horrekin tanto egin ezkero. Aurten urdinentzat da seguru txapela,
Badute talentua, badute nibela, segitzen baduzue pixkaten horrela, ziur gorriek aurki etxiko dutela, ziur gorriek aurki etxiko dutela. Bueno, hortxe ez, bertsolarik aipamena, denetik pixkat, adine ere erabili du, eta hortxe, gaztetasun esperientzie kantxa, baina pilotarik eguain beraiena ematen, eta partidu ere berdin du ez, 12 eta 10 urdinek aurretik joanagatik. Horra maiak eskun oso ongi sartu do pilota, baina gehiegi arrotu do eta goiko txapan bete-beten ez, jo do pilota horrek, eta 11 eta 12 sakea Natalentzat. Sake ona, Amaiak eraman, Oianari baztertu intzaio baino ongi zabaldu do pilota, Ainoak zabaletik bildu, Oianari utzitik azken momentun eta bikain gerri jota atzea, berriz ere Oianak eskatu, baztertzen saiatu da baino erdi gelditu zaio pilota Amaiari, ongi aprobetxatu eta geixio luzatu, Oianak ezker pareta goingoan bai aurkitu do, Natalia ezkerrakin jarriko da, hor zabaleko arrastu horren bile, Ainoak txosta, Oianak bildu, Ainoak horren ikuste txokotik txokora nahizula ez, azkeneko momentu goiko posture aldatu eta azpitik hasi da luzatzen, baino eskun ez do behar bezala sartu eta azpira alde indio, badauke bigarrena horre azpira alde indiona, eta markagaiun A2 momentu honetan 12. Sake ona, Amaiak bikain atera duna, Natalei sartu ingo zaio ezker pareta hortan, eta baina aukera Ainoak erasora pasatzeko, pilota asko jetxiz, hanketa jokatuz, Amaiak agintzen seitzeko aukera, oso ongi atzeratu. Oianak pilota horrei eutxi, Amaiak ezin eskunei bezala sartu, Oianak pixkat gerri-gerrin jota pilotak da bikain eta zuzena. Eta hor Natalek, lanen segi beharren ez eta pixkat tantoa luzatu dejada ine izan do txokoan, etzen aukera txarra ez, hor txokoan zuloa bat zeolako, baino bere jokaldi kasu honetan txapazpira joan da, eta oso berdin du egoen partidu ere ez, aurreneko ala esi joan da, tanto baten gora beran ibilitie partidu guztintzear, eta hemen hasieran urdinek aldetxoa hartu duen arren, gorrik berdintzea lortu du, eta guain urdinek berriz tanto baten gatik aurretik. Sake oso ona ez, hor seiterdin gurun pilota Ainoak baztertu do ezkerparetan, eta zinezko izan zaio Oianei eramateko. Ainoak badauke hori ez, esan du saketik mina hundin dezakela, eta batzutan hor ezkerparetan sartzen asmatzen hasten denen arrisku handi dauken pilotari da. Ongi etxe Oianak, Natale gerri-gerrin jota, oso ongi ezkerpareta bilatuz. Ezkerparetan sartuko zaio, Ainoak aukera. Gerri-gerrin jota ongi atzeratu.
Oian nahi hor pilotak tira indio, azkeneko momentu baino eramateko aukera eukido. Eta hor, Ainoak zabaletik zabalean ikustein naizula, Oianak meritxuz eramando pilota hori zegainea etorrita zeuken. Eta Ainoak berriz horre zabaletik zabalean naizun jokaldi hortan, azkenen utxindo ez. Eta guain Ainoa ikusten da igual konfiantza pixkat galduta. Hasiera oso eman dio partiduri bere jokaldikin eta pilota ongi moituz, baina guain Bizpairu pilota alde indioa txapazfira ezkerrakin eta horre pixkant ikuste konfiantza galarazi diola eta guain berriz toki ezin hartuz ikusten da Ainoa, ez? Sosake ona, Amaiak eraman, Natalek atzera, eta horra Amaiak ere guengoan, ez da eskun sartu, eta guen pixkat elkar kutsatu eta ikusten da bikote urdinez, utxeite batzuk pilatu ditu eta gorrin meritu baino gehiago edo, gorrik indako tantoak baino gehiago, azkeneko biok, urdinen utxeiteek izan die, 14 eta 12 aurretik ziztela, 14 berdintzeko balio garri zaizkioanak ez, bikote gorriri. Ainoa sartuko da launtzea, osongi moztu, Natalek bikain jaso, Amaiak osongi atzeratu. Amaiari hor zabalea joan zaio, bildu. Natalek berrizatzea, ezkerrakin Ainoak txokotik txokora, Natalek jaso, ozta, Ainoak atzea, Oianak ongiritxita jaso. Amaiak bikaine pelotak adagerri jota, eta hor ongi sartuta ez. Meritxuzko tanto Amaian eskutik ez, hor intentzioz biodo pilota hori eta oso ongi jarritako pilota izan da. Ezker baretan earki sartu eta horra Oiana ongi jarrita honagatik tanto itea lortu du Amaiak eta Amaian meritxuzko tantoa izan da. Ainoa berriz sakerako prest. Sake ona, ea nola ateratzen den hortik. Arazoik ez Oianak eramateko. Oian antzak aukerako pilota. Ongi atzeratuta, Amaiak eraman. Ongi jetxido pilota hori, Ainoak eraman. Zabaletik zabale Oianak, Ainoak jaso, Natale sartuko da jokoan, eraman, atzea geregearin jota, Oianak eraman, ongi irekitako pilota, Natalek jaso, atzea berriz, eta Oianai buruz gainez, horre, Oianare txokoa bestea joana zen, eta hor osongi aprobetxatu du Ainoak buruz gain pasatzeko. Lehen bentaja zenuten tarte handikoa, gauzak berdindu dira guztiz logikoa, oaintxe hasten da joku psikologikoa, psikologikoa. Hasieran zenuten besoa askatzen, ni oraindik partidaken hau bakezkatzen. Hasi dira ta hasi pelota gastatzen, pelota gastatzen. Animoa Ainoa ta animoa Amaia, ez zaizue komeni partida lasaia.
arriskuak hartzeko oaintxe da garaia, oaintxe da garaia. Nik ere nahi nieke animoa opa, txokoan zabiltzate beste aldera bota, zabalean lekua sobera dagota, sobera dagota. Sakea paretara eta gero luzen, irabaziko dugu guk gaurkoan aixe, hartu arnasa eta segi horrelaxe, segi horrelaxe. Hartu arnasa eta guztiak etorri, aurrera eta atzera baietz egin korri, oianaren musua ja ez dago gorri, ja ez dago gorri. Oengoan, pertsolarik aholkuk ematen ez, hor jokoari referentzia inez, eta hor biutxegitxe segidan indiko bikote urdinek, horrek markagailun berdintzea ekarri do bikote gorrintzat, baina guain beste bi tanto erraiskane lortu ditu bikote urdinek, ongi jokatuz eta tanto hainez, eta guaintxe dauke momentu bikote gorrek partiduri eusteko, eta bikote urdinek aldiz, markagailun alde iteko. Txokora, Natalek jaso, berriz txokora, eta oso ona ez, jokaldi horre bi kabitu die zabalea, hor koordinazio xe falta igualez, normalen autu izaten da bitako bat txokoral abitzea da bestea zabalea, kasu honetan biek argi ikusi du zabalea gotako zula, eta hainoak bikain baliatu do, gantxoz txokoan usteko. Sake ona, bentzazpi kuadrotik, oienak ezin eraman ez. Saketik bai aldetxoa egiten aidela ez, hor bi sake momentu zitxia zuzenen lortu do, eta hola markagailun estu zoazenen pilotaka da bakarrakin tantoak lortzea balio handia izaten do, eta guantxe oita birabiden lautantoko alde hau eta lautanto garaipen hori lortzeko alde polite bikote urdinentzat. Horre uste baino geixi oteatu dio ez, jarrita zeon oiana, baino egia da ezkerpareta hori jotzen dunen, oso zaila dela iarritzea zeingo dunez, batzutan gutxixo ateatzen da, beste batzutan asko tiatzen do, eta aukeran sake horrekin ezkerpareta hori jotzea aukera ona da, minaiteko aurkariri. Oianak luzatu, Amaiak berriz ezkerpareta ezin bilatuz. Oianak ietxi nahi baino hor ezkerpareta gehiekin. Hainoak moztu, Natale sartuko da, ongi atzeratu. Oiana. Hor botiboleaz jarri da Ainoa, baino egia da indar gutxi eman diola posture hortan jartzeko, eta eskunez bada sartzen eta botibolea sartzen bada oso zaila dela pelota horrei mine ikia eta kantxan hor frontisea iristea, eta goingoan ez ere zen gelditu da. Eta bikote gorrintza tantoa. Natale sakera, sake ona,
Ointorko zaio aukeran pilota, hor pixko bat janindo pilota hori. Ezker paretatik ongiatako da, ongi atzeratu. Beste aukerako pilota bat. Baina hor azken momentun baztertu intzaiona. Gerri-gerrin jota. Oianak bikain jaso. Haupa Natalek guain hor txeukiko du, baina hor goitik hasi beharren azpitik hasi da irikitzen ez eta azpitik posture naturala izatea zaila da horre irikitzeko, badakiten, askotan iten duen jokaldi delako, pixkat goitik hartzen denen erresago izaten da jokaldi horitea, eta hoen txapazpira alde indio, eta bueno, 20 eta 15 eta bikote urdinek puntu elortzeko bitanto faltan. Oianak ongi zabaldu, Ainuak zabaletik dejara zabalen, eta hor bai, ikuste zusten harrapatu dola Natale ez, txokora abiatuta zeolako, eta zabalea bota dion dejada hoi, ba, bueno, matematikoa ez izan arren, bai ez zusten harrapatutakoa eta gaina plazan esan duna. Gertuan daude, baina ez da bukatu. Erresa daukatela ezin da ukatu. Estrategia behar dugu aukeratu. Norrari den hobeki zer horrek juzkatu. Azken tantoa falta ta honen asaketik. Baina erantzun ona dakarte kolpetik. Segizazue hortan lehengo bidetik. Ni gutxienez jarri behar den neretik. Zuk kamiseta dezu gaurkoan edarra. Neren jersea ez dago aipatu beharra. Botileroak dakar berez berri txarra. Ara konturatu da, hau da ez beharra. Berri txar bat dut baina nik gorrientzako. Oraindik ere baina ez hartu aitzako. Hauia egina dago doaz aixe asko. Egin ditzakete hauek laister bai seitanto. Sakea erantzunta ondoren gantxoa. Pasatuko ote da diozun kasoa. Gainera arnasa dute bastante mantxoa. Zure bersoa ez alda oso graziosoa. Bueno aizu honenak irabaz dezala. Baina bueno gorria balitza ojala. Animo urdinentzat hauxe da finala. Ta joka ezazue dakizuen bezala. Hogeita bat eta 15 markagailun, Ainhoa prest ez, azken sake horrei ekiteko, eta oantxe ba, azken sakean Oianako songi eraman, Natalek aukeran, eta hor Amaiak ez, gehiago eman nahi zion, eta gaur baditu ez, bizpairu hor gora botata, ongi eskun sartutakoak izan dienak, baina alture gehiegi eman dionak ez. 16. tantoa, eta bueno, aukera bikote gorrintzat, ba, lanen seitzeko, eta hemen gainea, ba, bueno, puntuz gain, tanteoak ere zer ikusi haundi izango do, ez? Egia da, puntuka jokatzen dela, puntu bat irabazten dela partidue irabazten dene, baina gero, ba, bueno, txapelketan zehar ba, empate asko egon daitezke, eta gero hor tanteoak ba, zer ikusi eukiko do.
Oianak ongi ezkerpareta bilatuz, Amaiak atera. Nataleire sartu ingo zaio, aukerako pilota Ainoak, oso ongi gerri-gerrin jota. Oian atzeak akorrik egin da, oso pilota zaie gaina eraman, da txapa gaina. Eta hor Ainoak botibaleaz bikain bukatu du, ez? Eta bueno, hor 22-16, garaipena eta tantoa bikote urdinentzat, eta horren bestez banakako puntu banaketa bat, ez? Azkenen aurreneko partidun Maik irabazi du, eta bigarren partidun berriz bikote urdinek, beraz Kukuprakak bat, eta Mitxoletak beste puntu bat. Zoriona guztioi merezi bezala, hau ez da txapelketa, da memoriala. Badakigu etxeko gaur hemen txezala, naiz aipatu tanto aipatu finala. Badakigu adosek gehiago daukala, badakigu adosek gehiago daukala. Naizta bersolariok ez garen katedra, dakizkigu bereizten eskuinta ezkerra. Gaur urdinen aldeko izan da aljebra, lauak zoriontzea besterik zer da. Eskaini diguzue partida ederra, eskaini diguzue partida ederra. Bueno, hortxe amaierako bertsoak bi bertsolarin eskutik, nola ez Naroa eri hortxe aipamena inez, egi esan Naroa asko botatzen zaitula faltan, gaur bereziki gertu, gaur etxetik, zubietatik hemen, eta bueno, zuri bisita inda etorriga, eta dudik ezin, txapelketa hontan zehar eta egunero zaitula gurekin, eta goengo Maialenek esan duen bezala, hoxe ez, txapelketa berezi hontan nola ez, oain, pilotarin sentsazioak eta hitzek hartzeko ordue izango da, eta ze komentatzen duen pilotari protagonistak, oain jarraien ingo ditun elkarrizketatan. Bueno, neskak, azkenen puntu banaketa, Leirek zurekin hasiko naiz, Lauterdin partidu gorra jokatu zuen, ikuste hasieratik oso ongi sentitu zala kantxan, bukaera arte aukerak eduki dituzela irabazteko, baina bukaeran igual saketik geixio asmatuta, Maik eraman dula puntue. Lehenbiz ongi hasi naiz, partido gogorra izan da, pelotaka unitz man diogu, eta, erran duzu bezala, Maik azkenean gehiago azertatu du, eta beraren dako puntua. Gero beti tentsio geixo izaten da, puntue behartzen joelako zuek binakako partidu hortan. Nik uste zuek partidu serio goein da, utxegite gutxio pilatuta eta zuena hobek isoin da, azkenen garaipena eta puntu baliotxo irazi duzuela. Garrantzitsu esan ez, lortzea puntua, landabe, frontoi danontzako gatza da, usteote, bi bikoteak ibili garela ez dakit, punteria gitziaz nire aldetik hor baztertzeko, zailtasun handigaz, eta horre pareko ibili da. Igual, emoten zauen gu gehiago gintzen ginula, baina ez horratzean aukindoguz. Baina, gero, horre sakean amaiera aldean sakeagaz minindot, eta zabaldu dugu tarte hori, eta horrekin batera heldu gara garaipenera.
Hori da, Maia, plaza desberdina izaten da pilota lekutatik, hemen asko balio bat gehiago jotzek, eta momentu batzutan, zuek sendo xore ibilizate eta horrekin garaipena lortu. Bai, hori da ez, esan duenez Ainoak frontoi zaila da, baina hori da bi ekipoentzako, eta gu gure egin dugu, saiatu gara tantoak bilatzen eta huts egite gutxigo bilatzen, eta tantu gehiago lortu ditugu eta pozik. Osongin eskak, segi holaxe eta aurren arte. Bai, mi esker. Amaitzeko Julio Riberari eskatuko dio bertso bidez laburpen txiki bat egiteko. Hirukoteak zenbat botere ezkutu, gaur bana egin dute baina ez da mutu, urrengo partiduan seguru 2 puntu, seguru 2 puntu. Bueno, neskak, Maili zurekin hasiko naiz, lauterdin, hasieran pixkoat deseroso ikusi zaitu, igual leire bera idea argigoak intzeon eta geixio asmatzen naizen, zu pixkoat kantxa ezin hartuz, baina bukaeran batez saken oinarrituta buelta eman diozu partiduri. Bai, ni gustot hasieran batez be asko kosto gatela partida sartzea, igual frontoian pixkat posizionatzen eta, baina gero nik uste sakiak min asko indotela, pelota gehiago mobitzen eta gehiago asmatzen, nik uste bukara arte sufritzen, baina nik uste ondo eta posik indako puntakin. Gero, kontun hartu ardara plaza dela, ohituta gaudela pilotaleku ibiltzen eta gaur ezaugarri berezi hori ere bazula, ez? Eta, badakit pilota abiaduraz ibiltzea gustatzen zaizula da gaur asko zitzaion abiadura hundik eman. Bai, batez be, ohituta esan duzu mugan zuilera, gare fronteretan jokatzen, baina, plazetan be azkenean jokatu inbida eta, indako lanakin oso gustora. Eta gero binakako partidun, beti ematen du segurtasun bat, puntu bat irabazita hastek. Hasieran igual kostain zaizu pixka kantxan sartzea urdineko beki hasi die, baina gero zaiena induzu ez, hor partidu berdintzea, baina bukaeran berriz alde indizu eta azkenen puntua belditu zate. Bai, egi esan hasieran pixkat junintzaizkiguela markagaio aldetik, baina enekigun laneako etorrita gerela eta berdintzea lortuko genula, egia da kostain zaigula eta berdinketa lortzea, beti tanto bat bi atzetik jute ginen, baina gero pena izan da bukaeran beize juntzaizkigula eta puntue ezin izan dugula lortu. Oiana, nik uste gogotxu gaur askotan pelota eskatuz eta agintzen ibili zala, baina igual beraiek gutxi hoxe ez, galdu igual indue gutxixo zuek indakoak bai, baina galdutakoak igual geixo eta bukaeran horren izan dela pixkoa taldea. Bai, batik bat hasieran ez, gogotxu bai gozatzen nahi nintzen, baina geho fallo tonto batzuk inditut. Eta gero, barkailun berdintzen etorri geha, gebre lanen segituta, behak ez nituen ikusten Ainoan oso komodo zaunik, eta gero, empatauta gero deskantzun ondoenen saketik 3 sartu izkit, eta hortxe juntzaizkio geho bukaera. Osongi Maialen, bukaera emateko eskatuko izu bertso bidez laburpen moduko bat iteko eta horrekin agurtukoa. Puntu bat merezi bezala, hasieratik ikusi dezaten horrela, parekidetasuna defendatzen dela. Hoxe gaurko jardunaldie Dona Maritik, nik uste, bi partidu politik ikusteko aukera izan duela bertaratutako pilotazale, gaina jende aldetik ere jende asko hurbildu da, giro bikainezeon kantxan eta beti plazak dauzken berezitasun oikin nahi behar izan duela, ez? Aurreneko partidun pixka kosta zaioa bote horrei jartzea, batez ere igual Mailiri, baina bukaeran asmatu du buelta ematen eta garaipena lortzen, eta binakako partidu ere bete-betekoa izan da, bi bikotek izan du amaiera arte irabazteko aukera, eta azkenen puntu banaketakin alde ingo due Kukuprakak eta Mitxoletak, Itziarren txapelketa hasiera eman zitzaion hande puntu banaketa izan zen
eguzkilore eta bitxiloren arte, bueno, txapelketa nola ez berriz oso eta berdin due, eta aurrerantzen ikusiko da ze gertatzen denez. Plazer baduzue, ostiralen bertan itzuliko ga Berriozartik, eta gero, bueno, urrengo norgehiagoka Lazkaon izanen da, orduan datorren asteburu ere bete-betekoa izango da, plazer baduzue, bertan izango gaituzue. Ordu arte, ongi segi.